Aditz izena, izena den aldetik, deklinatu egin daiteke. Hala ere, aditz izenak zenbait muga ditu. Esaterako, norantz eta norentzat kasuak ez ditu hartzen, eta gainerako kasuetatik ez ditu forma guztiak erabiltzen. Ikus ditzagun kasurik erabilienetako batzuk. Niri mendira joatea gustatzen zait, hondartzara joatea baino gehiago. Sentitzen dut, Kristina, baina Edurnek eta biok hondartzan bustitzea pentsatu dugu. Dena dela, lasai egon, ez dago debekatuta eta mendira bakarrik joatea. Bakarrik? Ez Mikelekin hitz egitea lortzen badut. Kostako zaizu Mikelekin hitz egitea. Zergatik diozu hori, Susana? Mikelek telefono guztiak itzali eta etxean sartuta gelditzea erabaki duelako. Nolatan bururatu zaizu baina, mendira joatea egiten duen beroarekin? Bero egiten duela diozu, eta hondartzara joatea gomendatzen duzu? Han, pagadi batean baino freskoago egongo zarela ustea duzu. Horretan arrazoi duzu, Kristina. Baina gauzatxo bat esatea ahaztu zait. Dena dela, ez dakit komeni den hori orain aipatzea. Zer demontretan zabiltza? Zorginkeriatan orain ere? Espero dut ez izatean zorgina, eta oraintxe bertan izatea buruan dabilkizuna. Ez dakit merezi duzun. Nahiago baduzu mendira joan, aurrera, han ibiliko zara alai. Susana? Susana? Adjektiboa, gehi izan erako itzuliekin doan menpeko aditzak, nor kasuko tzea hartzen du. Hori esatea arraza da. Egitea da zaila. Gaur egun normala da bi edo hiru hizkuntza jakitea. Alferrik da azalpenak ematea entzun nahi ez duenari. Batzuetan, ezezko perpausetan batez ere, aditz izenak partitiboaren marka hartzen du. Ikasi eta ikasi aritu naiz. Baina ez dut azterketa gainditzea espero. Ikasi eta ikasi aritu naiz, baina ez dut azterketa gainditzerik espero. Telefonoaren gainean egon naiz, baina ez dut berarekin hitz egitea lortu. Telefonoaren gainean egon naiz, baina ez dut berarekin hitz egiterik lortu. Ez dut Karmele ikustea espero. Dena dela, ikusten badut, esango diot. Ez dut Karmele ikusterik espero. Dena dela, ikusten badut, esango diot. Zerk galderari erantzuteko aditz izena nork kasuaren mugatu singularrean deklinatzen dugu. Asmatuko zenutenez, aditz izena nork motako aditz baten subjektua denean erabiltzen da. Hainbat kasutan negar egiteak ez du ezer konpontzen. Trampa egiteak ez dizue ez erronik ekarriko. Pena eman zion agur esateak oso gustura egon baitzen gurekin. Ander pozik ez ikusteak tristura itzela ematen dit. Energia elektrikoa beharrezkoa dela pentsatzeak ez du esan nahi zentral nuklearrak onartzen ditudanik. Energia garbien gainean pentsatzea merezi du, munduak eskertuko digu. Bai, horixe esan dut ba. Izan ere, merezi izan aditzarekin, zea erabili behar da subjektuarentzat. Naiz eta merezi izan aditza, norkerako aditzak bezala jokatzen den. Merezi du garaiz iristea, lagunak pozik jartzen dira. Ez du merezi Ander horrela ikustea, tristura itzela ematen du. Zeri, galderari erantzuteko, aditz izenak nori kasuaren mugatu singularreko marka hartzen du. Batez ere, utzi, ekin eta iritzi aditzekin erabili ohi da. Baldar xamar ikusten dut nire burua.
Heziketa fisikoa egiteari ekin beharko diot. Mireni gutun bat zor niola eta etxera iritsi bezain pronto idazteari ekin nion. Ikastetxea lekuz aldatu dutelako utzi diot ingelesa ikasteari. Zeren galderari erantzuteko aditzi zenak noren kasuaren mugatu singularreko deklinabide marka hartzen du. Ni etxea garbitzeko ozono geruzari kalte egiten dioten produktuak erabiltzearen kontra nago. Ni eguzkiaren argiaz baliatuz energia elektrikoa sortzearen alde nago. Munduaren berotze globala gauzak behar bezala ez egitearen ondorio da. Zerekin galderari erantzuteko aditzi zenak norekin kasuaren mugatu singularraren deklinabide marka hartzen du. Telebistaz ikustearekin konformatu beharko naiz. Ez baitaukat dirurik bertara joateko. Bere ondoan egotearekin sobera daukat. Ez dut gehiago eskatzen. Usaintzarekin bakarrik asmatzen dut nik zer ez egina dagoen kandela bat.